Zaharra zara Bilbo, zaharra zara Bilbo. Eraikin handia hau ikusi eta askok pentsatuko duzu eraikin arrunta dela, baina ez da horrela ez Jon? Ez, txelasko historia dekota. Altxor asko gordetzen dira hemen barruan. Gordeten direz eta gordein ziren garai batien be. Bueno, Bilboko udalak jendea jakin dezan, Bilboko udalak bizita batzuk antolatu ditu, bizita gidatu batzuk Bilboko eraikin ezberdinen historia ezagutzeko. Eta gu gaurkoan zurekin batera ondo iruditzen bazaizu Jon, eraikin honen historia ezagutuko dugu. Nun gaude? Gaur egun gauz Emiro Campuzano IESean. Bai, eraikuntza hau danatarik izan da historian zehar, eta horri buruz berbaiten dugu apurtxo bet bizitetan. Zer deko berezi? 200 urte gutxi gora bera ditu eraikin honek, urteetan zehar erabilpen asko eta asko izan ditu barruan, zen olako ezaugarria ditu eraikin honek? Eta erabilpenari dagokionean asko moldatu da eraikina? Bueno, hau eraiki izan 1818, 1835 artean, urteen artean. Eraiki izan ospital bezala, bai ospital berehala oso txiki lotu izan, orduan ospitala iraiki zen Barribet Basurton, eta hau pasa izan gauza askota izitera. Artes y oficios, guztiok ezaguten dugun lez, guda zibilen beste erabilgarriak eukio esan, eta gaur egun IES Campuzano, eta IES Campuzano hori da Artes y oficioren oinordekoa edo. Aipatu duzu, bere garaian edo hasieran behintzat ospitalea izan zela. Ez dakit okerna bilen ala ez, baina irakurri dugunaren arabera Bilboko lehenengo ospitale zibila izan zen. Bueno, honi gehituten jakon Hospital Zibil de Atxuri, baina aurretik kontutan hartu behogu ametik inguru honetan zegoela Los Santos Juanes eliza, gaur egun La Cruz kalean dauen eliza hori, eta eliza horri lotute, beti onzan behintzat hori heldu jaku, lau eraikuntza, ospital beharrak beteten zituen. Orduan hau izango liteke laugarren eraikuntza bete behar horregaz. Orduan ez da lehenengoa izan. Izan leike lehenengo ospital zibile, baina ospitala bezala gatza da esatea lehenengo izin dela. Arkitekturari dagokionan zenolako ezaugarriak ditu eraikin handi honek? Batez be portiko erraldo jau, ezta? Lau zutabe, toskanak direnak, eta Bilbon baita Bizkaian neoklasizismoen ezaugarri handiena dugu. Mozortzen nauzuta ezin zaituten, zesangoet ba. Kanpokaldea ikusi dugu eta orain Jon, eraikin honen barrukaldean zer da topatu dezakeguna? Irakaskuntzan erabilten zirenak eta gaur egun apurtxo bet, zahartu telotu direz, eta irakaskuntzan erabilten ez direzenak, ezta? Bai, eta guztiz bez, zahartu direz kutxetan, eta museo txiki bat bezala, apurtxo bet erakusteko zelan ziren aintzineko irakaskuntzarako makinak hemen erabilten zirenak, eta gaur egun zelako aldaketa dago gaur egun dauzen makinekaz. Adibidez, makina hau zertarako erabiltzen zen? Izan artez grafitakoa eta makina de impresionen tipografia. Bakotxak deko bere kartela, azaltzen zer dan eta zetarako erabiltzen zen. Beraz, eraikina bera historikoki garrantzia handia eta eraikinaren barruan museo txiki bat ere topatu dezakegu. Bai, asko. Deko zen makina asko eta asko, dire zarrak, mendearen hazikerakoak batzuk, eta oso ondo dauz, gaur egun ez direz erabiltena, baina ekosteko modukoak dizenak. Amaika telebistarako egindako bizita express honetan, beste zer komentatu aldi guzu? Pasilloetan daukaguz banku pilo bat, ezta? Banku honek, hori adibidez, edo pasilloan dozenak adibidez, ziren lehengo areto nagusikoak. Areto hori 20. mendearen erdirantza itzelasko aldaketak egin eguesien da gaur egun ez deko zerikusirik aurreko aretogaz. Bai, eta guztiz be, bankuak mantenduin ziran, eta gaur egun daukaguzan banku honek, gitxi gora bera, 80 urteukiko deuriez, eta bertan egin ziren, arotz tailere hartan. Gaur egun ez da existiten, baina garai batean osan arotz tailer bat, eta beraiekin ero izan banku horiek. Zuloaren gainetik zerbait esan nahi dizut, zuan galdu. 200 urteko historia luzea eraikin honek duena eta erabilpen anitzak.
zertarako erabil izan da? Ospitale gizale lehengo, orain irakaskuntzarako erabiltzen da, zertarako gehiago? Hemen onzan liburutegi bat, hemen onzan be garai batien arte derretako museoa, esan doten lez, guda zibilen be gudagaz lotute edo nazionales hartu zirenean erabili eurien be. Bueno, danatarik eukideu historian zehar batez be urteetan eta azken urte honetan irakaskuntzagaz lotuta. Ezin zaitutean, zesangoek bat. Eskierak igo ditugu, lehenengo solairuan gaude, eta solairu honetan zein da topatuko egun altxorra? Ointze gauz, irakasle gelan edo aretoan, ezta? Eta hemen daukaguz lau kuadro erraldoi, eta kuadro honik direz Real Academia San Fernandok itxitakoak, prestamoan, eta gaur egun jarraituten deuri izenak honek, direz 18. mendeko, eta honik biek, direz Agustin Navarrok, margolari murziano bat, Roman zeuena bekatuta, kopiatutako margoak estantze Vatikanakoak. Rafael Santziok margotu esan errenazimentuen, eta berak kopiak inigo esan, eta gaur egun hemen Bilbon daukaguz. Hori da Borgoren zutea, Borgo da Romako auzo bat, eta hori da Eneaz, zelan ateratzen da iez Troiatik, kutsutan eroaten bere aitan kizez, eta alboan bere semia Askanio. Angori, da Mariana de Austria, erregina ama, eta originala dao Prado Museoan, hori beda kopia bat. Behiratzen zaitut, zuloaren gainetik, zerbait esan nahi dizut, zugan galdu aurretik. Aipatu dut lehengo hasieran bizita gidatuak egiten dituzuela. Bilboko eraikin ezberdinatik bizita gidatuak, jendeak zenolako galderak egiten ditu edo zer entzuten da? Jendeak badaki horrelako altxorrak dituela Bilbok edo zenolako galderak egiten ditu, zelako jarrerarekin hurbiltzen da zuengana? Batzuk badakie, zere kostera datoz eta interesa ekie. Beste batzuk datoz ez dakielako ezer eta jakin gurean dabiz horregatik datoz. Bai edenatarik topa baldozu. Ez dakien jendie eta asko dakien jendie be. Horrela, bitxikeriaren bat edo entzun dozun galderaren bat esan dozuna, eta zelan ezin dozu jakin hori edo zenolako gauzak entzuten dira horrelako bizitetan? Danatarik. Adibidez, azten garenean bizita lehenengo egiten dugune da saldu apurtxu bet inguru, ez da, usunia. Jentie gaur goxean adibidez ezekien San Anton Eliza hor bertan daukagule adibidez. Bilbotarrak izanek edo atzerrikoak ziren? Bizkaitarrak ziren. Bizkaitarrak ziren, apurtxu bet erraru editu jata. Igual askotan ez dakit nire sentsazioa dan edo orokorrean horrela izaten dan, ez? Igual jendeak asko daki, ez dakit, New Yorkeko eraikin baten historiaz, eta gero Bilbon dagoen eta bere etxetik oso hurbil dagoen eraikin baten historiaren inguruan ez dakit zebez. Azken finean guztiok gertatu den jako, ez da, goaz turismo egiten kanpora, goaz turismo egiten eta gauzak ikosten kanpora, eta etxe alboan daukagune edo etxepean daukagune, azken finean ez totzogu balorerik emoten eta ez dakigu zertan datzan. Zarra zara Bilbo, zarra zara Bilbo, da vieja sartu da Emilio Campuzano eraikin erraldoi hau bizitatzeko animatu zara, ez? Zer da hemen topatzea espero dozuna? Bueno, ez dakit. Ez pentsatu ere ez dut egin. Askotan pasatzen nahi hemendik eta ez dut ezagutzen, beste barik. Ezagutu nahi izan dut eta... Historiaren bat oso zer irakurri dozu jakiteko zer da... Ez badakit ospitala edo izan zela, baina beste barik. Orduan zer badakizu behintzat. Bai, zer bai. Hori, eta zergaitik eraikin hau eta ez beste eraikinen bat edo beste gauzaren bat ezagutzera hori? Orain dela gutxi hasi direlako nekin, aurreko batean Marino Panadera uste dut izan zela erakutsi zutena, baina menintzen joan, galdu nuen aukera. Eta oraingoan, bueno, a ber. Gaur, etxetik gertu. Urrengoan bere bai. Etxetik gertu dekozunez esan duzu, zergatik ez, azkenan ez dakit nire sentsazioa dan, baina askotan igual, Nueva Yorkeko edo Pariseko eraikin baten historia oso ondo dakigu, baina oso hurbileko gauzak ez ditugu ezagutzen, ez? Bai, hori askotan gertatzen da. Eta bueno, a ber, behintzat zer. Turistak behintzat egun batez Bilbon, ez? Gure hirian turistak izan gaitezke bai egun batez. Holan da. Bueno, a ber, ze topatzea zuen. Taberna gainean, eina zazuzuria, kantak dirauen artian, jerritik
gaur egun eskina honetan mantenduten dana da putxubet museo. Hau xera, adibidez. Hemen osteien ekosten dugunera liburuek josteko. Ez da hori erabiltzen, ja, karo, gaur egun horrelako gozak, arte grafikak badakigu zelako aldaketa izugarri epideuen ez hogei urtetan. Azkenengo 10 urtetan, izin de, ez da? Fotografia digitalean zenbat da denpora daro, lau egun. Suposatu zelako fotolitok aterako ziren kamera honetatik. Karo, gaur egun, ja, hau ez da erabilten. Baina, bueno, gaur egun erabilten deuri biltegi bezala, putxube garbitu dozku ezartu ahaliziteko, bai, alata guztiz, lakosten dugu, putxube galdute, ja leku hauka, ez teko nigolako zentzurik. Zein gauze da zer? Zein da, niriz pregunte, horrela hori. Kampusan non dauela. Kampusan non dauela. Bai, baina. Bai, zelan dabilen argazki kamera bat, nik ez daki. Eta garbi. Eta motorra. Kau, gaur egun argazki bat inpritzerakoan, ez zoaz horra imprimitan, basik eta impresora batean imprimiten dozu. Ez teko ja... Hau, baina, bueno, berezitxue da, honelako kamera erraldoi bat ekostea. Eta hau da aldeza barria, hau da gaur egun erabiltzen deuriena irakaskuntza bezala, ez da? Erabiltzen deuriz makina honek. Makina hau bakotza da kolore bateku, orduan ikisten deurie makina batetik beste batera pasetan, eta gero azkenean atletako kolore guztiekaz, ez da? Hori. Eta hau da azkenengo makina, eta modernoena edo, 100.000... Euro. Ez, parkatu. 100.000.000 peseta baino gehiago balio dugu. 1.000.000. Peseta baino gehiago. Ez da helduten 1.000.000 euro. Baina, bueno. Eta da, hori guztiek bat egin da. Hor ja, ezin dozu, ez dozu zergaitik aldatu behar papera, basik eta danak egiten dugu beraz, ez da? Hor, manejetan da, eta bera egiten dugu dana. Eta orduan ikasleak hemen ikisten deurienean, makinetan ikisten deurienean, ja pasetan dire zona, badirudi askoz beharrezagoa gala hori erabiltea besteak erabiltea baina. Zarra zara Bilbo, da vieja sartu da nervioi herriberan, oinak urbeltzetan loreak bainera. Hauxe izan da gure gaurko proposamena Emilio Campuzanorekin honen, iragana eta oraina ezagutzea. Eta gogoratu askotan, gauzak ematen dutena baino askoz ere gehiago direla. Mozgortzen nauzuta ezin zaitutean, zesangoek ba.